Bueno, hau ikusten basabize, uste dut lortu dutela kamera gitxi gora bera konpontzi. Bueno, bizer ja, pagoiez. Orduen gabiz hemen ja arropa guztixe garbitzen. Bizer alde itzeko. Common man of men and the king of many. He'd lay his hands on his brother man, save us all from the sinning. If Jesus walked the world today, he'd probably be a hillbilly. Esan duzko Andriek jun bainoen kuarto garbitzeko, orduan bizerre goiloizien elizera jundi garenez, bagabizoen kuarto garbitzen. Working at the plant, drawing workers' pay. Itxain, konta ze pasan atzo. Mu itxain, ez bago zube atzoko ikusi, jarriko dut barriro. Eta bitxasne, zer dako ez izateko, zer pasau zen? Nazela oso torpea eta jauzi jaten kamera uretara. Horia, gengo zane plaixen, eta nenbien planoa grabatzen, eta zezen aixi, eta zezen itxasne, ego nadi, tipo igual kamera ego nadi egon albuen ia jausten da. Itxasne jarri zan nerviosa, eta zezen, eta motzen kamerai, eta kamera uretara. Eta usto lortu dutela konpontzie, bueno, hori hau basabiz ikusten da, konpondotela gitxi gora bera, baina hasi da mazfaioek emoten eta hauke ari barruen da horan. Eta ez dakit zenbat egunetarako euko zuen bideo gehiago, edo hau ametsuko dan gaur, edo bizer, edo... Ez da maituko, aportunanean erosiko dugu kamera berri bet. Erosiko dut kamera berri. Ikusiko dugu. Eta gain ze, igual jongo gara buelta bat emotera, ze bizer bagoiez, horren igual jongo gara buelta bat emotera, azken agurra emoteko etxe honi, edo. If Jesus walked the world today, he'd probably be a hillbilly. Common man of men and the king of many. He'd lay his hands on his brother man, save us all from the sinning. If Jesus walked the world today, he'd probably be a hillbilly. Bueno, lehen izan dutenez, bizer bagoiez. Eta ingo dugu apur bat balorazinu, Horren itxasnezuk ze balorazinu itxen dozu hemen garen hiru aste buruz. Bueno, niretzat lekue ondo dau. Darako etxe handia, eta da ikundugu leku asko gauzak egiteko, eta gana ikundugu gure baso pribatua, eta horren egon oso ondo. Baina, apur bat aspertu gara, gehilek ez delako ikuin lan asko guretzako. Orduan hori izango zen oso punto txar bat. Hori da, neure ustez bai ondo onda, denpora txarra onda, egun askotan etxien geratu izen bierri zen gara, baina, ni banek izen noran entorren, banek izen negue edo amaitzen eguela, baina elurran gozala, eta orduen horretarako ekarri dagoz liburuek, pelikulak, eta horregatxik egiten dugu hainbeste kirola bai, denpora pasatzeko hemen. Baina niri falta izan jatena izan da apur bat igual gehien ilobak edo, gurekin igual geisha ibiltzide edo ez dakit, edo imitatzie geuri jutie eurekin ez dakit, honora edo zozer. Apur bat sozializatzea ingurukoakaz. Bakarrik egon gara, gehilegaz eta... Nik sozializatu dut koruan eta Elisa, baina normalien jente nauzize, baina gure aeko jente asko ez dugu zagutu. Eta arduen, bizer goiez Amherstera, handau gu itxaroten zu. Ez dakigu hanbe ondo zingo gun, baina Gehilek esan dozku, dauela herri bat, oso hurbil orduan. Ez, legerik esan dau Amherst dara nahiko handize. Orduen igualan eta dauzela 5 unibertsitate.
Horren iguale han aukera gehiago eukikogu, baina bakarrik ongoagan 2 aste. Orduen iaz, zetako denbora moteskun. 2 hartu bitoguz 4 autobus, juteko Amherstera, baina lehengo jungo gara Elizara. Horren bizaukegu, egun luzie eta, bueno, ia separatu. I met Jesus be a hillbilly. Agur, etxea. Oh, you know he'd be a hillbilly.